1960 hamarkadan hiltzorian zegoen hizkuntza. Pizkunde batek salbatu digu, bizirik ekarri digute. Ahalegin, esfortzu, izerdi, malko eta maitasun guztiarekin eskuratutako lorpena, gure aurrekoena. Eta oraindik ere asko behar du euskarak egoera arruntera iristeko. Antolaturik Euskal Herriko zati honetako hizkuntza politika ere geldiarazi nahi dute. Orain, lotsagarriki, PSE-ek dio hizkuntza eskakizunak inposaketa direla. Euskara inposaketa dela. Nora zoaz Euskadiko Alderdi Sozialista, Euskadiko Ezkerra? Non ezkutatu duzu lotsa? Hori da Gasteizen negoziatzen ari zaretena, hori da zuen marra gorrietako bat. Ezetz diogu. Hemen inposaturiko hizkuntza bakarra gaztelania da. Gaztelania delako hizkuntza privilegiatua, privilegiatuen hizkuntza. Jaitz dezagun Euskara maila administrazioan eta Euskara moldatzeko gai direnekin aski dugu. Sar gaitezen gurpil zoroan arduragarekin. Maila jaitsiz, gaitasuna jaitsi. Gaitasuna jaitsiz. Jo errazera. Adiera arazoak baditugu, gai ez bagara, jo erdarara. Denok ulertzen duguta. Hori arduragabekeria eta linguizidioa da. Nor da horren arduradun?